Duela gutxi, Getxoko edukiontzi guztiak berritu dira, aurrekoek 15 urte baino gehiagoko balio bizitza bete ondoren. Neurri hori, gaika bildutako hondakin kantitatea handitzeko helburuarekin hartu da. Antolamendu berriarekin, edukiontzien guneak homogenizatu dira, hemendik aurrera guztiatan egongo baitira errefusa, papera eta kartoia, ontziak eta organikoa botatzeko edukiontziak. Horrek, herritarrei bidaia bakarrean hondakin bakoitza dagokion edukiontzian botatzea erraztuko die. Gainera, gune batzuk egongo dira non beirazko edukiontziak edo olioa botatzeko edukiontziak egongo diren. Edukiontzi berriek itxura atseginagoa dute eta haien diseinuak mugikortasun murriztua dituzten pertsonentzat ere irisgarriak hondakin bakoitza modu errazagoan eta sinpleagoan botatzea errazten du. Gainera, haien konposizioa dela eta kargatzean eta deskargatzean sortzen den zarata txikitzen da. Aldaketa egin aurretik, edukiontzien kokapena egokia zen eta balizko kokapen berriak beharrezkoak ziren aztertu zuten zehaztasunez. Guztira, 509 gune egongo dira udalerrian sakabanatuta. Lortu naizena, edukiontzien guneen eta etxeen arteko distantzia laburtzea zen, baita edukiontzi bakoitza erabiltzen duen biztanle kopurua murriztea ere, eta Getxo ratiorik txikiena duen herrietako bat izatera igarotzea. Ekimena, Getxoko udalak hiri hondakin solidoen birziklatzea eta gaikako bilketa sustatzeko hartutako neurrien ondorio da. Horregatik, espero dugu gure eguneroko hondakinak sailkatzeko lana errazten duen ekimen honek birziklatzeko kultura sustatzeko eta Getxoko etxeek hondakinen hautaketa eta bereizketa efizienteagoa egiteko mesedegarria izatea. Europar Batasuneko arautegia aintzat hartuta, Getxok 150% birziklatze mailara iristea du helburu. Helburu horren alde egiten dugu eta horretan ari gara. Baina gaur egun dugun 23% tasatik 150%era pasatzea posible izateko, gure bultzadaz gain, zure laguntza beharko dugu. Pausoz pauso, guztion artean, lortuko dugu.